Genialia aurkezpenekin amaitzeko, ikusiko dugu dauden aukera pare bat. Bai orrialdeetan, bai ezarpenetan. Bueno, orrialdeetan, ikusten badugu zer dagoen, ondoan, orri bakotxak ondoan, badauka ikur bat, edo pare bat. Lehenengo orrian bakarrik dago bat, eta beste guztietan agertuko dira baita ere, marratxo txiki hauek. Bueno, zer egiten duen bakotxak, sakatzen badugu lehenengoan, kontrolatuko dituena izango dira, batez ere, transizioak. Hemen baita ere tamaina eta bar, eta navigazioa, nola egin nahi dugun navigazioa pasatzeko orri batetik bestera, nola agertuko diren geziak. Frogatu bat duzue, ikusten nola pasatzen diren geziak, nola ateratzen diren geziak, mugitzeko aurkezpenean. Baina interesatzen zaiguna, gehien da transizioa. Nola pasatuko den orri batetik bestera. Frogatu bat dugu transizio pare bat, eta gero aplikatu nahi badugu guztietara, edo nahi badugu banan-banan aplikatu orri guztiei. Hemen jarriko dute aplicar a todas las páginas, eta orduan orrialde guztiak agertuko dira transizio horrek. Agertu, aparecer edo. Bigarrenean, 3 puntuetan badaukagu menu txiki bat. Añadir contraseña a página eta ocultar página. Pasahitza jartzearena oso interesgarria da, batez ere, escape run edo horrelakorik egiten badugu, batzuetan eskatuko diegu ikaslei lortzeko kode bat. Froga batzuk edo ariketa batzuk egiten lortu behar dute kode bat. Eta kode hori izango da horri batetara joateko pasahitza. Horrela kontrolatuko dugu, zer lortu behar duten ikasleek jokoan edo jolasean jarraitzeko. Escape room edo horrelako jolas batean planteatzen badugu. Bakarrik egin behar dugu añadir contraseña página eta idatzi pasahitza. Gero, noski, ariketak egiten, pasahitza hori emango diegu ikaslei ariketak ondo egiten dituztenean. Eta hemen gerdizu zaizkigu bakarrik esarpenak, eta esarpenetan badago gauza pare bat interesgarri baita. Lehenengoa ikusi aldugu. Partekatu geniali, normalean jendearekin partekatzeko. Indikador de actividad, hori da, agertzen dena hemen, bakarrik ikono bat, esaten objektu interaktiboak daudela. Pantalla osoan ikusi. Arrastrar elementos, eraman, nahiko erabilgarria izan alda. Momentu batean, aurkezpen batean komeni zaigu, objektu bat, alde batetik beste batetara, eramatea. Eta geniali gainean margotu, baitare, momentu batean, interesgarria izan alda, zehose azimarratzeko aurkezpen batean. Utziko ditugu gaituta, eta ikusiko dugu. Eta hemen badaukagu, etiketak nola gertuko diren zuri, zara, beltzez. Hori, aukeratu. Eta privacidad barruan, gero, aterako da, publikatzen dugunean, publikoa izango dena la privatua, jendeak berrerabilia alduen ala ez, normalean jartzen badugu erreutilizable, jendeak erabiliko du eta eskura izango du, nahi duen moduan aldatzeko eta mandatzeko. Izena noski eta nahi badugu deskripzio bat edo. Eta modo diseñador, bakarrik hori gaitzen badugu, gehitzen duena da beste leio txiki bat, pizka bat hobeto kontrolatzeko objektuak. Lekua, altuera eta abarrekoa. Utziko dugu horrela, eta ikusiko dugu nola gelditu den orain, eta nola objektuak mugitu alditugun, eta orduan, momentu batean, aproposa izan alda zehozer azaltzeko, eta nola hemen agertu den arkatz bat, eta sakatzen badugu arkatzean, aukeratu aldugu kolore bat, eta kolore horrekin, zehozer margotu edo azpimarratu gure aurkezpenean. Orduan, bi aukera hauek, nahiko erabilgarriak dira. Eta orain ja, amaitu dugunez, egingo duguna izango da, argitaratu. Horretarako egingo dugu listo, eta agertuko zaigu, lehen agertu den lehioa. Publikoa den, berrerabilia alden ala ez, bere izena, eta nahi badugu deskripzio bat. Egingo dugu listo, eta badaukago egin da, hemen daukagu aurkeztu, partekatu
edo deskargatu, baina hor bakarrik premium. Orduan egingo dugu partekatu ikusteko zein aukerak dauden, eta hemen daukagu enlace baten bidez, hemendik kopiatu dugu zuzen esteka, eta, bueno, zegoen baita ere, beste aukera batzuk, zirenak, orain ikusiko dugu nola ikusten den esteka kopiatuta gero, noski pantaila osoan ikusten da, eta, aurkezpena argiago dago. Hor zegoen baita ere beste aukera pare bat, esaten, konpartir berriro egingo dugu, eta agertzen den lehioan, insertar sakatuko dugu, txertatu. Hemen badaukagu kode bat, kopiatzen badugu kode hori, gero txertatu aldugu site batean. Badakizue, hor sitean, egiten badugu kapsulatu aukera, hor daukagu jartzeko kanpoko aplikazio bat edo horrelakorik gure sitean. Kode hau erabiliz egin aldugu. Baita daukagu e-mailez bidaltzeko aukera edo sare sozialetan partekatzeko aukera. Hori da egin aldugun guztia Genial erabiliz aurkezpenak egiteko. Genial nahiko zabala da, behar bada ikusiko dugu baita ere beste ariketaren bat edo beste ariketa motaren bat lan egiteko. Eta, nire ustez, ematen duen aukera aurkezpenak egiteko, ondo dago, erakargarriak direlako, oso bizualak, eta, behar bada, gure lanean erabiltzeko oso aproposak.